Nafarroako eta Baztango bandera izaten ditugu. Eta hauek eramateren ardura urtero aldatzen da. Aurten, Baztanaren izabazitzeak bide lagunen elkartuari eman dio ardura eta ohorra. Bide lagunen elkartuak egun dute izan. Ia markak dira, laguntzeko lanean hartzela. Baztanen egindako lanaren aitortza gisa ireki du aurten Baztanaren izateko orden dizkidea. Aupa duela hor! Bide lagun elkarteak 20 urte bete ditu aurten. Bi hamarkada dire bazterketa sufritzen dutenen laguntzeko lanean hasi zela. Baztanen egindako lanaren aitortza moduan irekitzen dute Baztandarren Bitzarreko orden desfilea.
urtero hemen ziren izaten ditugu, nola ez? Urtero hemen izaten, hortaz aurtengoa berezia da. Duela 25 urte, hemen izan ziren Kaliforniako 16 dantzari. 25 urteren ondotik, 53 heldu dira. Beren semea bada. Eta, noski, berekin gurasoak eta ikatxi amatxia. Egun lagun, horrela gaur ona. Hemen bat ditugu, ongi etorri. Bazanaren eskola barra du delo, Bazanaren itzara, baina Bazanaren kanpo ere eskola barra itzen da, baita Kalifornian ere.
Donostia participazio dira. Eguna ongi da gaur Armando zen, jende guzti bakuna mezara baino gaur elizerete guzti artistak eta aprobetxatzen aidea, gana luzurtzeko. Oparoa! Hemen dugu! Lurtzero bezala!
zuen ekarpena, Baztango... Hoy tiene la posibilidad de integrarse en nuestro enorme valle de Amaiurko interpretazio zentrorako. Genuen historia baita. tienen la gran oportunidad de integrarse con nosotros, únanse a nosotros y no los dejaremos en su miseria. Zerten diguneko lago ispantutan eta castellano solazia. Azkanen sartza komunez aikuna eta iso Egun dinolako eguez gaitu miserien, herriek eztik inongo zozi. zorrik ez du, baina urtero batu erdire, medikue, maiztue, sekretare, dena batu erdire, Hauzen, señor egin bat, hortzen aire ez dagoela, Amaiur, Baztanen sartuko da, Oi, nabatigu, eskola, berri, eta pagatu eta gaitzen. herritara nahi ez da begoten, baina agintariek ez dutiko. Bastandar, kukuntuko hiek, gore otento, dena buroletxe egiteko esperoan. Horain gainera A ver, tranquilicémonos, señores, y hablen en cristiano, que no hay quien les entienda. Dicen que no hay miseria, que no tienen deuda, que tienen dos escuelas recién hechas y recién pagadas. Bueno, eso ustedes lo sabrán. Yo solo sé que para un pueblo tan pequeño, secretario, médico, maestro, son muchos gastos. Si se integran ustedes en Baztán, la contribución será mucho menor. Además, el progreso está aquí. Saneamiento, alumbrado, calles. Únanse a nosotros. Tienen ustedes mucho más que ganar.
bizi eta sufritzen hori. ¿Dónde está mi hijo? Es de los que han huido a Francia. A Francia. Vamos. Venga, compañero. Saco tanto hoy. Págale, que no quiero ver esas caras feas. Tápale la cara. Que no quiero ver esas caras feas. Consejo de Guerra Reino de Pamplona, 14 de septiembre de 1937, se considera culpable a Valeriano Fausto Iñarte, natural de Berrueta, del delito de rebelión militar. Traición a España. Se le condena a la pena de muerte que se ejecutará al alba del 21 de mayo de este año de Dios de 1938. Esta sentencia se hizo firmada por el generalísimo por la paz de Dios, Francisco Franco Bahamonte. ¡Arriba España! ¡Arriba España! ¡Preparados! ¡A la República! ¡Listos! ¡Ya! ¿Qué tal, Guaquetina? Ea tiroi azkenen. 91 urte pastu dira. Valeriano fusilatu zutenetik. Valeriano bezala milaka lagun erail zituzten berdin. Txalo bat, berrotarrei eta desarka handi bat hau pairatzen ziren.
Garraio, fin. Jose Maria Kostatzen nagusi eta bere alabarekin bidez Solaburko kargade Zuzten, hirurogeita hamarkada, ziren. Zuraneko txokoan, hau dine atra ondotik. Eta, pentsa, olako alturek ere lanak izin zuzten bai, garraiatzeko. Pentsa, EKZ abentura baino lehen, ziren jazen alakoi.
Arteko horgaren girekin, azkango dantzari gazte eta elizoneko gaitero bat egin dugu. Horrein ez datorkizuna. Urtero, inauke aztera alegatu dintzen ere, herriko gazteko Zabon batiak badu bere gana. Hau zegarrek uretan patu eta indiak kendu. Zeta prestatu, zabon bare egituna egin, eta bertze antzikilago bidea. Haide, lan, zabon prestatzen. Aizkunderra beti ganinan. Dantzari finak izan dire, eta oinik ere alaxen segitzen dute seriola.
eta herri dantzari hau pasue. Eskundarrarekin, baztango, zuluritarie! Hainbat kontzilea. Horrenozko herriko etxeko kalabozo honetan, egote ziren. Bertan, egun pare bat igaro eta epaitegira eramaten zituzten. Edo, asiloarriak ezinean, errekotik gabe libre zituzten. Etxiko handeak asilotuak goze azaketan ziztela, gaztera ematen adiren aizapean. Bertan egun pare bat dekaro eta epaitekera eramaten ez zuten, edo nazo da zinean, bertzenik gabe libre guztatu zen. Etxeko handiak atxilotuak gozen
eta Uben Itzela.
entzun dugun musika aberatsa. Halaxe, irakur daiteke, hor garen aitzinetik dagoen kartelean eta ere, Bernizko arrobia egiteko proiektua erratu du. Arrizitaz Navarra enpresak, Magnak duela 10 urte. Enpeñean alde batera utuzuen proiektua, azkan darre, horren kontrako jarrera argia. Erako zuzurako baino 10 urte ondotik, berriz ere artesean arrobi proiektua aurkeztu du Magnak. Eta hortik, kapitza, kartela. Irunika joariak egiteko aukera izango orain honetan. Gure hortan, gure itzineko belaunaldi joariak nola egiten zuten erabiltzen izan dugu. Hortan ikusten alduzuen bezala, joan ematekeko prozesua izan ere alde eta garri ikusi daiteke. Lehen txapan nahi dugu tamaina egiteko soinuaren arabera baina eta lehentzeta. Forma eta kolore guztia ireki eta arabera zuzena. Eta joan da behitzen da.
Durango osatako alkoian dagoen artetik. Makio eta Busturiatik irrintzi alaia dantza taldea. Segi dantzan, segi alai, segi irrintziekin. Pentsatzen zen. Horren artean zagon, gure orgarekin irudikatu nahi izan duguna. Udazkeneko gaztain bilketa eta honen inguruan egin behar izaten ziren lanak. Gartzainen, bertze toki hauritzetan bezala, gaztaineriek zeuden. Gaztainak biltzeko aga edo kakoak erabiltzen zuzten. Ondotik aspiletan konserbatzen zuzten eta aziendak ez jateko gainean otia panatzen zuten. Gaztaina prestatzeko arotzek paderak egiten zituzten, eta horretarako kituak etortzen zirenean, beraiekin tratu eginez, burdina lortzen zuten. Behin materiala eskuartean zutela burdina zutan berotu eta mailuarekin kolpeka forma ematen zioten.
Basilik dela. Y Euskalduna eta gora kontra! Mira! ¡Urralue! Todavía tendréis suerte. Y tendréis un juicio. ¡Juicio sumarísimo! ¡Pena de muerte! ¡Clemencia! ¡Clemencia! ¡Muerte a los traidores! ¡Para Carlos VII! Defendiendo la bandera de la santa tradición, lucharemos todos juntos en unión, defendiendo la bandera de la santa tradición. Lo que cueste se ha de conseguir que los buenas rojas entren a Madrid. Cueste lo que cueste se ha de conseguir que los buenas rojas entren a Madrid. Por Dios, por la patria del rey, lucharon nuestros padres. Por Dios, por la patria del rey, lucharemos nosotros también. ¡Hola, Porua! ¡Hola, Santa Cruz! Eiki dantza taldea, agura indik, pentsa, indako gerrilari hauek induten bezala, ena Eiki! Karlista akitzen eta horra desfilea akitzeko puntuken daude.
serie jokatzeko aukera dugu, Miguel de Muskiz, Igoien Etxe, Un número, venga. Sorteón. Errekea, beste apustu joko guztiak debekatu zituen. Egizko zozketa, mila zazpiraka loteria real. Joko herritar guztiak biltzen zuten, herriko herrikotan saria irabazteko ministro. Eta beti, gertatzen baina gaurkoari dagokenean azkena zen hau. Elbeteko orga izan baita 15. gaurko orgen erakarren. Azkena 15. This is our Saudi jet.